ailegatu da gazteiza. E, Francisco Franco hiltzaileari eta bere mugimendu nazionalari izin egin zien erregea hain zuzen. Gaur demokraziaren ikurra dela diote. Frankok izendatutakoa eta demokraziaren ikurra baizea. Animalien aldeko ONG bateko ohorezko presidentea izan zena eta aldi berean elefante afrikarrak akabatzen zituena hori da, etorri zaigun, erregea, bi aurpegiko erregea, segun ze konveni zaion, fazista edo demokrata izatea, ekologista edo depredadore izatea. Hori da dugun erregea, bi aurpegikoa. El rey que no sako tiempo en su día, aquel 3 de marzo, para venir a Gasteiz, es el que viene hoy, a visitar una multinacional, aquel rey jefe del Estado que fue responsable de aquella matanza, ese rey, el de las dos caras, el que fue también jefe de aquel Estado, del Estado franquista, de aquella dictadura, de la España una grande y libre, y que hoy es también jefe de Estado de esa España constitucional que tanto se parece a aquella, de la España indisoluble e indivisible de la Constitución. Este es el que ha llegado a Gasteiz. Ha llegado el principal responsable de la negación de los derechos de nuestro pueblo, el derecho a decidir, el derecho a la autodeterminación, el derecho a ser independiente, si así lo decide nuestro pueblo, el jefe del Estado, de ese Estado responsable de la opresión y de la imposición que padece nuestro pueblo de que sigan. cientos de presos y presas vascas soportando un régimen penitenciario de venganza, de que sigan dándose ilegalizaciones y cierres de medios, de que sigan pasando por la Audiencia Nacional, siendo juzgados y encarcelados decenas de jóvenes y de miembros de la izquierda Vai, Berchale. Bai, gazteiz alegatu da bi aurpegiko erregea, Mercedes era, a zuzen, Alemaniar multinazional horretara modu obere nadirazten duen eta isladatzen duen enpresa multinazional horretara eta erregea etorri da pleitesia eskaintzera enpresa horri. Eta peperen gobernuarekin, PP Peper, erregearekin batera, peperen gobernuko soria ministroa etorri da. Soria ministroa E, Merkelen mezularia, Troikaren ordezkaria, Garoñako enpresa zentrala eta multinazional elektriko guztien defendatzailea, hori da Soria ministroa, eta PNV, PNV monagio dugu zeremonia honetan, agian horre aurrezku bat dantzatzeko prest, hau alda Euskal Herriaren txapen defendatzen duen estatus politiko berri hori, lehenengo maian multinazionalak eta troika bigarrenean erregea eta estatu espainola eta irugarrenean gu Euskaldunok, Euskal Herria, ohorezko piskat favorez. No es casualidad que el rey venga a la inauguración de dos modelos de, de coches en esta multinacional. El rey no viene, no saca tiempo para darse una vuelta por eh, una oficina de Lambide o por un centro de jubilados para ver cuál es la situación, la mala situación, la pésima situación que tienen nuestros jubilados y pensionistas, toda la gente parada, esas casi 30.000 personas en paro que existen en Araba. Esas 235.000 personas en paro que existen en Euskal Herria. Al rey no le preocupa la situación que se vive hoy en día en Laminaciones o en Cegasa, aquí, en Araba. Él no viene a charlar con toda esta gente, él únicamente viene a hablar con los poderosos. Su reino no es de este mundo. Pero nosotros queremos ser dueños de nuestro destino, por convicción y porque estamos viendo. Que el Estado español nos está llevando a la ruina, a la ruina económica, a la ruina social, a la ruina política y a la ruina democrática, a la degradación profunda de nuestras libertades. Eta herri honek ez du estatu espainola behar bere etorkizuna eraikitzeko. Guk geuk eraikiko dugu gure etorkizuna eta horretarako Ez erregerik, ez estatu espainolik, ez dugu behar. Guk egingo dugu esfortzua gure herria askatzeko. Beraz, erregea eta ministro e, jaunari zuzen eta ozenki esaten diegu alde mendik utzi pakean Euskal Herria joan daitezela.